politxe da, da, bueno, kantetako umiek eta kantetako nahiko pegadizua da, orduen, bueno, uste dugu, horrek egile, asmatu da bela, ezta, aurtengo kantiagaz, da espero dugu, jente asko kentzutie, eta jente asko etortie, ezta, ekainak batien. Orduen, bueno, berak esango da apur betzelan izendan beran prozesu, baina, bueno, erreza ez da izen, danak batzeko eta jente asko hartu du parte, da, bueno, berak esango da apurtzu bat zelanik izendan. Ni lehenu galdera bat, guztia txu kantie? Oen tranquili atzen az. Prozesue, kanta guztizik itzen dugu den, apurke, ideia ator, gero, instrumentua sartzen goaz, gero, nik instrumentu guztizik ez dutez jo, nik bakarrik itxarri eta abestu indot. Baina gero lagun asko ikitez, nigaz batera, kanti grabe dauenak, ez dauz amen, baina bueno, amendik bezarka botako txiet. Bai badago hemen letrin dauena, hanik ustetzet. Pena bat, ez dena egon, baina bueno. Letrin dauena bai galde buruzada, batzuk ezagutuko duzue. Eta ez dakit, espero dut guztatik kantie, dantza nahitzeko eta besteko bai.